Gabon eta ongi etorri denoi, gora bihotzak. Azte gau giroak gaur zarautzen. Bale, esan dezaket ja? Bai. Zer gaude? Zer egin du gaur Jon Izagirrek, txalo bere bandera. Hogeita mar kilometroren faltan erasoa jodu Fermin, eta hogeita mar kilometroiek bakar-bakarrik eraso bete-betean eginda, urreko etapa irabazi du Jon Izagirrek. Euskaldunon bigarrena. Uste dut, gu garela, aurtengo turrean momentuz behintzat, irabazle edo garaipen gehien izan ditugun herrialdea. Ba, zorionak denoi. Bai, Jon Izagirre, oso. Eta gehien bat. Zorionak gainera, bere alabari ere, ze gaur alabak lau urte egin dizkio. Ai, bai. Elmugara iristean egin du. Ze pollita. Eta gero besoak altxaitu eta izan da dena, hain polita izan da dena. Bai, oso polita. Zorionak, Jon eta familia guztiak. Katxarro. Horiak. Jon. Oso ondo. Bani pozik nao. Bueno, pozik eta urduri. Ze, behitu. Ez dut oso ondo hartzen, egon, Hartu zer? Lore sorta? Lore sorta. Hau zer da? Lore sorta. Esan dugu, Fermin. Bueno, gioia nola jartzen zen. Lore sortak nun jasotzea hola, ezkontzatan. Bai, hori da. Dena bizi erosi eta gero ja ezkontzetan. Danik, larun bat ontan, ezkontza badakat. Zorionak? Bien ez ezkontzen. Vale. Lagun bat, ezkontzea. Vale. Eta gauza da, esan diatela, erramua botatakoan hartzeunak, ezkondu iteala. Vale. Eta orduan, baineik entrenatzen. Atzo ja esan nun, ezkontzak nahi zunak etortzeko. Vale, hori da. Soinekoa ja badaukaztu, hori guztia. Igual, nikin berkoetela eskarela. Orduan, gauza da, ezkonduko nahi zen edo ez. Vale, larun batean daukaztu aukera, lore sorta hartzeko. Baina oain entrenamengo da. Vale, ensaioa. Jule, zu jarri hor. Zuzea ezkontzen zeana. Neska edo mutila berdin da. Vale, gora. Eta gu atzian jarriko gara, bota eta nik hartu guet. Vale. Vale. Osa, jarriko zarete tenok. Vale, sei, atzera. Jarriko zarete tenok, baina hartuko du mirenek. Osa, atzera. Hartuko du mirenek. Ekipo. Atzera. Baina kristala dau. Presa daude denok, zorioneku. Hemen hau, baina atzera, oza, begiratu gabe, ni aurrera begira. Gora bihotzak, suerte denoi. Kontuz nik hartu. Ai, pareta, bi pareta. Hartu du. Vale. Bai. Gerra, vale, ostondo. Orduan, honek, zer nahi du honek? Honek esan nahi du, ezkontzea eskatuko dela, edo nik eskatuko dela, edo... Vale. Aber mutil ederren bat pasatzen da, edo etortzen zaiten. Dena delakoa. Hortaz ja hariko gara beste batean. Musu eder bat. Orain, egingo dugu, eske begira, ze jende. Baina, bueno... Eta nola jantzita torri zaigun gaur ere jendea. Bueno. Eskontza bezala, bueno, plaxa, ez? Ez. Bueno, gaur egunean estiloan kodigotan. Bueno, bakoitza bere urtasunak. Gauza da, ingo deuna da. Eskontzata juteko, desfile eder bat ingo dau, eta mendi pesatu. Edo besterik gabe, gora bihotzak azteko, ingo dugu desfile bat, eta bueno, plaxa, etorri zehazu, ondartza juteko moguan, eskontza. Plaxa. Bi telonero. Aurrea. Plaxa, Iker plaxa. Jana. Oian, gustatzen zaionak egin. Honintzen baita bezala hartaziaren egin dezakezuan, hartaziaren eginez. Mari, eta honek gaur bazekien zertan jarriko genuen, Eta joki lanian hasi, lehen konbidatu guztia jantzi behar dituzuta. Aurrea jokin. Eta gu, beti bezala. Bueno, hola. Ez da? Bai. Gaur bai. Oso polita. Izango da gaurkoa ere. Zeba! Ni gaur naho pospozik eta urduri. Apaiza falta ez broma. Bai, ezkontzako apaiza izatia badaka. Bakizu ez eba, gaur datorrelako nire lagun eta matxereten hola. Baina pila bat matxereten. Sebastián Lizaso! Bai, aixe! Eta bersotan, edo ez? Baina botako dugu momenturen batean. Gora bihotzak! Venga, ahora, Sebastianekin. Oso ondo, beraz. Eta lehenik eta behin. Iker Plaza hola. Gabon deizuela. Zindagizu gauza honen eta txarren aurrean ere beti-betikoz izango zarela leial gora bihotzak saioarekiko? Kontratuak oten ikertien bai? Beti. Hala gaur. Oian amaritorena? Zeruan bezala lurrean ere? Gaitzean bezala osasunean ere? Datorren astean ere adibidez etorriko zara?
Ikusiko dugu. Zeure askiz. Asmoa bada. Asmoa. Jokin Agirre garai! Ari zaila diskurso ere. Ez duzu pentsabo. Zea faldu duz. Jokin Agirre garai. Utziko diazu mesedez, egun hauetakon baten. Traje hori? Noski, nahi dezuni, Osando! Orduan, gora bihotzak! Gora bihotzak. Eta gora bihotzak gu, gora bihotzak behaiek, eta gora bihotzak nere amazo dagoela Iruñan. Bai? Iruñan dago nere amazo, gero ditugu Karmele Gisasola eta Ander Elordui nun sopelan. Eta bakizue, ze lekutan, Larrabasterran! Larrabasterran! Lehen bizin ere, gau nere agora San Fermin, azken egunak, ja. Gaurta di. Gabon, kuadrilla, haupa San Fermin. Bueno, gaur 8. eguna jendetza honen artean gaude. Ikusten duzuenez, ezen plazara etorri gara, orain peinak ari direlako bertatik irtetzen eta kale jiran arituko dira. Eta gu bitartean alde batera eta bestera, bueno, ikusi zenba jende dagoen hemen. Gaur gainera guraldi hona euki dugu ere, bai? Así que, mendi jarretuko dugu, jendeari galdetu diogu, haber, ze nota jartzen dieten aurtengo San Ferminei. Gero kontatuko dizuegu dena. Gu bitartean hemen geratuko gara berrez garen lurrera erortzen hainbeste jenderen artean. Animo nerea! Animo asko, eta ondo pasa. Zuzen plazatik aterako direlako txaranga guztiak, eta peinak, eta... Ze guai. Ze guai. Igual, San Ferminetako momenturik onena, Izan laike. Egunero, baina justu ordu hau, ezta? Baina guain bakitzen nago gazen, ezta? Ordu honek dauzka, txarangak, peinak eta gora bihotzak. Eta gora Ordu honek dena dauka ona. Eta bakizu zer dakan ordu honek ona? Larrabasterran, sopelako lekuik politenian. Ba, arrilla jaso berrute, zeine, Karmelek eta Anderrek, mesabez. Kaixo, Gabon! Gabon! Ba, bueno, gaur pena San Ferminetan ez gauzelako, baina zoriontsu eta pozik hemen Larrabasterran gauzelako ikusten duzu zelako giroa. Urbildu dan? Girue dau, hemen ederra dau, girue, bai jai girue, egualdixo bai, eta ederra da gaurko partaidiek erakutziko doztuena. Ander, zeintzu gaurko partaidiek? Bueno, ba, gaur topatu hemen Larrabasterrako kuadrilla potente bat indartxu hemen txupinazoan egon direnak, eta gugana urbildu direnak, harria probatu nahi Isabelakoan, probatu gustatu eta parte hartuko dare. Eta badakizu gustatzen askula programaztea ja, erronkagaz, eta hori egingo duguna. Hori da, lehen bailen erakutziko gu zeintzu dien, aurkeztuko dugu zeintzu dien, osake... Bapa gure, Sobelako kuadrilla, aurrera! Torri! Bueno. Bueno, jaiek ondo hasi dugu, ezta? Oso ondo, bikaina. Baina kuadrilla, ibili gara noizbait harri jasotzean? Sekula santa, inoiz ez. Zuek bez? Keba. Bueno, Carmela, zelan ikusten duguz? Nik edarte ikuste joaz, zuai prest ikuste zaio txistu eta konometroakin. Betiko moduen? Ez baoz, onena erronkai hasiera emoti izango dela, osake mutilak zuen tokixetara. Irrikita gaude, hau ikusteko, bai hoxe. A ber, apusturen bat hortik platoan? Gogoratu amoroton, errekorra da, 30 txaldi. 2 minututan. Nik esate, berrogei. Berrogei jasoaldi. Bueno, ez dakit berrogei alduko garen, berrogei asko dire. Berrogei kiloko harri, Hemen importantina parte hartzia. Beti, eta minik ez hartzia. Bai? Guada! Hau bala Larrabasterra! 3, 2, bat! Berrogei! Bi! Begira, gaurkoari gainera turuloa lehertu zaio. No, gales? Garrantzitsua izaten da hori. Ni ensaiatzen egin. Bost, hauek, berrogei. Hace marcha. Jo! Venga! Oidek eta arrazoia. Oso azkar. Venga, aldaketa. Kantu! Ander, kontu bietzak! Kontuz, hankeko bietzakin! Kontu! Atzera erori gabe. Bai, kontuz, gaztek, kontuz. Venga, Honek kita. Bai, honen nahi gabe altxatzen du, Berrogei. 10. 11. Venga, Jarraitu. 12. Hau Larrabasterra! Vale, igual berrogei pasau inaiz. Amairu. Kontu marka, Amairu, 14, minutu batean.
Minutu batean, 32. Kaskun, Kiskun. Amasei. Amasazpi. Honi egiten di bixatarriak dantza. Beto, hone, pipa. Betu. Ai, ja. Bekearen eraginak ere ari gara ikusten. A ver, kontuzatzea. Venga, azken minutu erdi azken 30 segunduak. 22. Bueno. Venga, va. Azken espeina. Aldaketa, rengoa. 25. Larra basterra! Oso duin, Sopelan! Arriko dira, amorotoko bi taldeen atzetik. Hogeita marra joko dira. Sorti! Azkena! Foto finitxa! Jasoaldi, amorotoko marka berdindu dozueko Oso ondo. Carmele! Lami gainen nik uste izerrillo, danok izerrillo gaiela, baina merezi zen dago. Zerta zain naiz? Ezkontzak. Ezkontzak! Hori, festival bateko baino sarrera bat, gehi ordaindu behar dana sartzeko. Tumorro lanen antzeko dabiltzak ikuste. Ezkontza baterako gonbidapena jasotzea, Oiana. Oiana! Zer da? Zorioneko? Edo beste aldekoa gehiago? Kompromisoa gartzen hau zu, galdera horrekin. Batzutan oso zorionekua, baina beste batzutan... Putada pixkat ere izan daiteke, niri gertatu izan zait. Bai? Bai. Edo udan, abuztu erdin ezkontza bat jartzea, beraientzat oso ondo, oporrak luzatzeko aukera, baina oporrak ditugunontzat hor, Oso gaske. ez. Noiz bait, jarri dezu eskusan bat. Eskusa, osea, en plan, esatezula, ez dizu sinisten. Ezkontza batea ez juteko. Ez dakit. Lehena bizi. Kao, Plaxa, zu bat dakizu zertaz ari garen nizketan gu? Bai, baina naiz fan sekula ezkontza batera. Ez? Hasi gaitezen hasi. Zara sekula ezkontza batean izan. Inoiz, naiz ezkondu eta gonbidatu izan. Mirenen ezkontza estreno. Oira, nire ezkontza gonbidatuta zauden. Futrakak egongo dira. Hombre. Eta beauty bar. Corner bat denak izango dira. Baina, badaukazu orain, ilusiorik joango nintzateke bani ezkontza batera. Bai, a ver, bueno, entrenu nezinean pagau miar dala. Nik, hau, deskonturiko goten da gazte txartela, edo universiade... Ez da egoten. Universiadea ez. Segunetan non bizitaren, gurasoenean bizi baldin bazara, gastuak guraso... Bueno, baina hori da... Spoiler, igualen eiz fango. Zuri, Momentuz, ze kontatu dizue, zer diala bodak? Naiz eta ostei dauzela, normalian... Bueno, hau gero komentauko dugu, normalean bi personas konketan dira. Bueno, normalean. Bi personak hartu dut kompromisua, elkarrekin bizitapa bat azteko eta hipoteka pagaiteko, eta hori dara, ez? Hori zaztai. Bai, eta bodatan zer gertatzea? Bodatan zer gertatzea, baina hau da, test bat edo... Zer dakizu zuk ez kontzertu? Hori jakin edu. Bale, eskontzen ingura, festa badala. Festa badala, edo bat ondoko putada. Beitu, zula esai, Jokin jun izan da. Bai. Eta Jokin kontaio zu pixkat, zer da, alaitasuna, tristura... Alaitasuna, bueno, bodaz berdina daude, baina normalan alaitasuna, jendea gogoz juten da, etxetekan pixka girotuta, ambientia egoten da. Gero ere bai, poltsikotekan dirua jarri behar da. Ze gonbidapenan kontzeptu da pixkat, gonbidapena bai, baina gero atzetikan... Nik gonbidatzen zaitu zertara, zuk ordainde ezatu... Guain gonbidapenetan bizumtzen makia, o etortze zaizu orda. Gonbidapena da ordaintzea. Baina nahi gustatzen zaizkit. Ikusi duzu, Marito? Ni gonbidapenen baten jaso nun eta jartzen zuen. Erakutsi guzu zenbat maite gaituzun, eta kontu korronte azpien. Eta esan, Ba gutxi, maite zaitut, gutxi. Ba, eta olakoak zituzuna esaten Zenbat maite nauzu dirutan? Eta esan nun, bai. Beitu. Ba, egia da, junintzala, baina kanpuan zalako, eta berezia zelako, eta esan nun, bueno, venga, ba. Eta nintxi, baina... Ni beste gauza bat, inoiz gertatu zaizu zuri Plaxa ez? Lasai, gertatuko zaizu. Baina, ezkontza batean gonbidatuta zaudete, ordaintzen dezue, ezkontza juten zate, oso ondo pasatzen zuen, eta urte betea, ala! Ui, urte betea! Eta gutxi hori ere bai. Benetan? Bai. Urte bete baino gutxiagoren buruan? Bai.
banaketa. Eta dirua bueltatu izue? Nik horregatik ja lege bat ezarri dut, da nire lagunen lehenengo ezkontza jungo naiz bakarrik. Bigarrena ja, ospatu ezatela, baina nik ez depatuko. Bai? Lehen nabiziko aldietara, ez da? Oida, lehen ezkontzara bai. Galdera bat, oso, oroar, giroan eta zer gaude pixat ezkontzen gehiago kontra alde baino? Ni aldena. Da, impresio bat? Nik oso ondo pasatzet, eta da aukera bat, ola lukazo bat jazteko, zer nolako aukera asko, ez da. Hori ala da, osea, nik ustet, inoiz naizela hain guapa jarri, nire lagun baten ezkontza juteko baino. Baina, espektakular neon. Osea, ez da ondo nik esatea. Baina, eski ala da, mundu guztiak esan zian, traje arroxa batekin. Hori ala da. Jokin ikusi ez zuleno. Barbikor. Hartuko bagenitu inauteri txiki batzuk bezala. Ez, izan daitezke pixka bat ezkontzak, bai, inauteriak ere. Mozorroteko punturaz da iritsi beharreztare. Baina jazten gara gure egunerokotik aterata pixka bat, eta ez, gure kanonak apurtu, eta... Suposekin dut baiet. Hemen asko ateatzena plaxa da. Handik eta mendik. Plaxara. Gaur ere Bermioko plaxara. Plaxara, euskara, plaxara, bai, gaur urten... Bueno, gaur, hitz eta bitz gabitz, baina hemen dauz beste gako batzuk eskontzen arira, ez dianak aipatuta gako horri dia, sologamia eta bermeo. Sologamia? Sologamia eta bermeo. Nor bere buruakin eskondu eta bermeo. Bai, pikima guruzu argiketia zetaz doia. Bai, favor. Ikuste ikun bideo guatxak. Bai, mesedez. Bailar pega... Gabon, gudariz. Eskontzak, goraka doaz, beraka doaz, euskaldunak. Ba ote dauka prototiporik, urputzutan, eskontzak mintzagai. Emustazuz musutxue. Maitie. Eskontzak, zuen ustez eskontzak goraka edo beraka doiaz? Beraka. Otra forma de pensar. Oin, genti beste mentalidade batako. Nor bere buruakin eskonketia? Tonteri bet. Tonteri bat. Nitzako, bai. Horea. Horea movida, ez da, Adebalo? Bai, horea, ez da oso klaro dan persona hori. Hortako gehatu etxian? Bai, etxian. Etxiago bestela mendia joan. Gero jaleu izango zen, nor bere buruakin nola dibortzi hau, Buru kendu edo. Eskonduten etorteko bermiora. Hoi da. Eskonduten etorri bermiora. Bermiotorra? Bai. Bai, eskonduta edo ez? Eskondute. Eskonduten bermiora. Ganera, eskontza berezi betokintxot, orduen politxe esan da. Santa Eufemia, Santa Maria, edo Fraiek, elegantik, edo San Juanen bebai. Bermiotin, neuran aizekaz batel baten. Nirandriek mundekatik beran familizegaz, topa ginen... Eso, bermiora beto. Atune Arreta, Kupela Arraldo Llegaz, aiko dantza talde okintzen geuaz zantzan. Eskontzan alde edo kontra? I don't understand. Dana antolatu gelduen, bueno, nire etxen gara bat ezatzen dago egin dela, bera mundekara da, eta bizitzeko bazilko dela. Bermiora. Horretik, bizi esan dut, urtetzu batzuk eta, bueno, topatu bazun persona egokiz dela, ez dago gure, Bermiora. Bermiora. Iru eliz ez dauz, Bermio. Iru eliz ez dauz. Eskonduten, Bermiora. Bermiora. Irureun da... Ize berrota mar. Honek, elauak? Elauak. Toma, joga, bi euro. Bi berrogi. Kurro, despidu reportajia, Bueno, beste barik, da eskerrik asko, da ona bihotzak. Nata, ez da? Azkenean eskondu zen? Zein? Bermiotan, jo, eskondu zala? Bai, nik uste behin bakarrik ez. Hori da. Bai. Bueno, bai. Ordan, ondorioa da, plaxa? Ondorioa da, beste behin saiakeran geratu dela erreportajea, baina gu ahal eginduko dela, beste behin urputzutan sartzen. Eta saiakera egitea bera ere, ja ez da makala. Bai, efectivamente. Bai, eta, gaurko erreportajea, esken gure esate poteneri. Poteneren zara. Potenen dago. Bihotzez, gaurko erreportajea. Aierre garai? Esan. Zuk aukeratu dituzu mimoz. Zer? Zeizten jartzen hemen? Bale. Ez, eske beti da, Julen, nik kafe bat hartzea jutiak, Julen? Bai, nire tekstuak behak irakurtzeitu, Julen, sorry. Bakarrik eskondu. Edo, binaka, edo, dan bezala. Uai, ama, guapo. Garrantzia hundila daka jantziak. Noske. Eta zu horri bidizea jantzi batzuk ikusten, eta guri erakutsi nahian. Bai, ezkontzetan azkenen protagonista ezkontzen dana edo direnak, eta, bueno, txukun jun behar da, ez, eta askotan gertatzen zaigu, ikusten ditugula pertsona ezagunen ezkontzak, eta, bueno, batzuk txukun juten dira, beste batzuk ez horren txukun, batzuk klasikoago, besteak modernoago. Gero norberarentzat txukundadea ere zer den. Bueno, bai, hori ere, bakoitzak bere estilo eta kontzeptuak ditu, eta hori modan oso argi dago, batez ere Euskal Herrian, hortik dator gure estiloan iztasuna.
Baina, bueno, aukeratu ditut batzuk, eta, bai, nire gustatuko litzaidake zuekin ikustea eta komentatzea, bertze iruditzen zaizkit. Guazen, ui! Lehenengoa. Apari? Imanol Aparicio eta Javi. Bai. Hau da, nik uste Euskal Herrian egon den ezkontza jantzi deigarrien... Euskal Herrian izan dago? Bai. Eskoitin? Bizkaian ezkonduzian, area eman du. Bale. Bietako bat beraz bizkaitarra da? Hori da, bestea Gipuzkoarra, baina, bueno, estilo handiko ezkontza, gainera, ausartak dira trajeak, eta traje horien gauza polita ezkontzan zehar ere aldatu egiten zirela, ez? Ba, Imanolek badauka kola bat, hori galdu itezan, azpitikan batzera mazkiten alkandora batzuk landuak, espektakularrak orduntzan, azkenean, Drakuinen showetan bezala aldatu zuten diala une oro, beraiek estilo guztiarekin, ausardia zen eman zuten, ikusten dezuen. Jakin nahi dut, zein izanen diseinatzailea bakizu zein? Bai, Alicia Rueda gontzan honen atzean. Kapa batekin, ezkondu egin, berda? Urrengoa! Bueno, kapa eta kola ematea, ez da bakarrik kontua. Hau ezagutzen ez zuen, Jule. Hau ere oso ezkontza polita, ausarta, ikusten da, hau, izan zen Imanol eta Javiren ezkontzatik, urte betera edo, eta, bueno, ikusten da hor, gizonezkotan hasten dela kapa eramaten. Tendentzia izaten, eta Oskarretan eta ikusi dugun zerbait da, orduan. Baita ere, bere gaur egun senarra danak, bihotz bat zeramakin txaketa, nola zulatuta, estiloso... Ai, hori zeak ebai eman zuen, bueno, ez dakit, kantante hauetako batek regeto egiten. Bad Bunny! Met Galan, nik dakat lagun bat esatuna, egun baten ezkontza da, trajoi jantzita ezkondukala. Eta bera, atzo esan zigun Iraia Oiartzabale, horrenik ere normalean, jende gehiena ez, emakumezko gehienak zuriz ezkontzen dira, hortxe, bi gizonezko, bi neraita, zuriz jantzita ezkondu zen, horren dela, berrogei baino gehiago. Eta gero, badago beste bat, ze ausardia baitare, bikote heterosexualetan ematen da, ez? Orduan, guazen ikustea, bikote heterosexual batean, nolakoa den ausardia. Aiba! Eta kita ezagutzen dezuen. Baina, bueno, hau izan zan... Sorpresa bat! Euskal Herriko boda mediatikoa esango dugu. Zalantzari gabe, zenbat diru atera genuen esklusiba salduta, karagarria izan zen ura. ETV nahiera ikusgai, ez forma. Oso guapo zaudete dio. Oso guapo, eta ezberdin, zazkenan Julenek trajearen alde egin zuen, baina, bueno, tirante ezberdin batzuk dara mazki. Zapatillak, bai. Ajarita, zapatillekin ezkondu zen, eta oraindik ez zegoen horren modan, ez, trajea eta zapatilla jartza, eta, bueno, Julen ausartu zen. Baina batez ere, Julenen ondoan, hitzea daukagu, eta hori bai dela estiloa, bi piezatako soineko bat, ausarta, ezberdina, orduan, bueno, badago aukera Euskal Herrian ere, jazten garenean, bestelako ezkontza bat egiteko, eta... Argazkia unondik atera duzu, Bide bat? Zure etxeko norbaiti eskatuta gira? Gauza da, lehen gezurra esan dioula. Gezurra ez dakit, ez diazu egia esan. Gezurra. Beste pertsona baten argazkiak esperazten dituen, Bai, eskerrik asko, eman dizkigun argazkia eman digun nahi. Vale. Oso handi bat. Oso ondo. Eta, bai egia. Bueno, baina, ondo pozi noa, ausartak izan gara gu. Txukun. Kapari gabe, baina... Bueno, baina zuen estiloa. Eta ausardia puntxuarekin. Zuzenekoa. Badakizu ezkondu zuek ere, une batean, jantzi zapatillak eta kapak eta egin egan maitasunaren elmugaraino. Eta guain elmuga nundakau. Iruñan. Elmugan, zeia bukatzen nahi dira, egun bat falta da, eta nereak, topera dabil, Nerea, zer modu zabiltza? Ni oso ondo, hemen gaude Gaztelu plazan, San Ferminak dira, 8. eguna, laizter bukatuko dira. Gaur peñen ibilbideari gara jarraitzen kalejiran, eta anaitasuna peñakoekin gaude, Gabon, gazteak. Bai, hemen gaude peñanaitan, San Ferminak disfrutatzen, eta hemen gaude guztiak, eskubaloia joazten duguna, gaude guztiak hemen disfrutatzen, eta... Eta oso pasatzen, gora San Fermin! Gora San Fermin, beti! Bueno, eta gaur, eguerdian, kalera irten gara jendeari galdetzera, ze nota jartzen dioten aurtengo San Ferminei. Oraindik bi egun ditugu aurretik nota igo ahal izateko, baina, bueno, guk galdetu diegu zein den San Ferminen balantzea, eta oso nota onak egon dira, ikusi bideoa. San Ferminak, festa amaigabeak. Oraindik bi egun geratzen zaizkigu, baina alere goazen galdetzera jendeari nolako San Ferminak izaten ari diren, eta ze nota jartzen dieten 2023ko San Ferminei. Goazen! Momentuz behatzi. 10 zaila jartzea, orduan behatzi bat ondo. Ez dakit oso objektiboan naizen, ni beti 10. 10, beti ezala, betiko moduan, oso gustora.
zortzi bederatzi aurten. Eta beti bezala 10 bat. Nik zortzi bai jarriko nioke. 10. It's a 10. It's a 10. 11. 12. Bueno, Sanferminak bihar bukatzen dira, así que balantzea bihar egingo dugu. Zen azkeneko egunak ere intentsuak dira. Sanferminak beti ongi. Oso onak, bagenituen kristoren gogoak bitxikiekin disfrutatzeko eta oso politak. Ba, oso ondo, baina ja gorputza ezin du gehiago. Ja oso justu gaude. Hau, untza, gu egin begiak eta beste itea dinak eta ikusiko nola pasten den eguna. Oso ondo, izugarri politak, betiko moduan, beti kalean, egun osoan, eta, gustora, txarangekin beti ondo. Eta azkenean, kriston giroa irian zehar, beti disfrutatzen, bazkaltzen, afaltzen, kuadriakin beti, eta gustora. Geroz eta azarragoa gara, asike geroz eta gehiago sufritzen, baina oso ondo. Sanferminak oso ongi joan dira, parranda egin dugu guztion artean, peinetan ongi, orain gaude peinen talde feminista, baina, beti bezala zerbait gertatu da, eraso sexistak egon dira, eta, alde horretatik prizka bat triste. Onak, lehenengo egunen euraldia txarra izan zen, orduan pixkat asteko gaizki, baina geho gaur eguraldi hona iteu, eta orduan ondo parrandasko, eta jendea oso jatorra. Eta badaukazu anekdotaren bat. Bai, atzo zuloko eskaileretatik erori egin nintzen. Gutxi batzuk, adibidez, atzo eznekin entzierra mendik pasatze zala, eta 7 arte dola hemen egon nintzen, eta ja kontuatu nintzen eta ja kendu nintzen hemen dikan. Igual, egun horretan ez neon ondo korrikaiteko, baina bai, seguraski ondo baneon, igual atako nintzen. Bueno, ez dago anekdota askorik, etengabe egon gara egun guztitan entzierroak horritzen, gero zezenketan, eta egun guztiak aletik, así que oso balantze positiboa momentuz. Sanferminen balantzea, nik esango nuke ia beti dela ona, oso ona. Edo asko zobea. Epa! Zombidatu bat, eta kart, gaur gauean. Plaxa, utziko dio zutu toki pixka, mesede? Bai, ez, nola, beti biztala. Sofara, berotu pixka sofa. Gure kaso beste egun baten beste bat, Baite zaitu. Joango gara, bai. Beste batean ni joango nahi sofara. Egia, oian atzo egon zan. Unai Zuloaga, zatoz gure entera mesedez hartu tokia hemen, plaxa eserita geneukan tokian. Gabon, ongetorri? Zer moduz? Ondo. Eta, hemendik aurrera, momentu batez, behitzate hon pixkat isilik, ez esan gehiagi ere, ze asmatu beharko dute orain, nire lagun eta lankide eta kolegek, eta baita etxean daudenek ere, zertan aritzen den gure Unai. Etxean ebai, etxean, baitu ondo, ni urbildu naiz. Bueno. Urduri jarriko dugu pixkat, Diana. Jokin. Zer da? Zoologiko batean egiten du lan, edo ze? Dutxa binok, Usaiona dauka, hori ala da. Higieneak ez dauka zer ikusirik gizon honen lanbidearekin. Mesedez, ze impresio? Zapata denda baterik. Zapata denda baterik. Oiana? Igo gailua kontuntzen. Igo gailu teknikaria. Bertako... Jokin. Itxasoan. Itxasoan egiala esaten. Gaur, Luis, mucho handi bat mutrikuko lagun batek, bi arrain puzketa ekarri dizkite etxea. Vale. Eskerrik asko. Honekin da gizu lan horrez. Barkatu, baina. Pista bat, emango izuet, txartu. Arrantzaldia baldin mazea, emateko zuke, bai. Beira, saiatu zarete zuek bera urduritzen, baina esango izuet, Unairekin, berarekin, lanean ari den bitartean, urduri xamar jar gaitezkela. Urduri xamar? Bai, badakit! Puentiniteko hor jartzaizuna. Zer? Soka. Puentin teknikaria. Puentin teknikaria. Puentin funtzionarioa. Ez. Urduri jar gaitezke berarekin. Gana. Flasha! Bai. Zeoz izan tzazu? Ba, nik bastante klaro dakot, Ez da izatik itorri txatola, taberna bateko edo diskoteka bateko atezaina. Atezaina? Bai. Urduri? Bai, bueno. Ez. Bigarren pista. Segur, zei. Ze diskoteka edo taberna bateko atezaina bertan kieto egoten da. Unai, alde batetik bestera ibiltzen da. Alde batetik bestea. Nei zerbait urduritzen nauena da kamareroak ikuste ditutenen korrika. Alde batetik bestea. Ez da kasua, Unai? Ez da kasua. Azken pista mamoz. Unairen... Badakit! Ez.
Unairen lanbidean, bere lanpostuan, segurtasuna zinez da garrantzitsua. Segurtasuna oso importantea. Tio, ez bali bada puentin Zaindaria? Pentsa ni oso urduri jartzen naiz, kontrol bat ikusten detenean, udaltzain edo erotzain batena hor. Udaltzain, guardia zibil? Bai, ni oso urduri jartzen naiz. Batetik beste, bueno... Eta bat, ibiltzen dira, bat. Nei gehiago aireportuan, ze maleta iriki arazten dizutenean. Eta ez. Gaixi gabiltza. Unai, beraz, zulua gai ona. Zure lanbidea da... Autoeskola irakaslea. Nik nola jakingo etori ez baldin badakat karnekin. Claro, ez que ezin dut jakin. Begira. Bueno, bera autoeskolan. Gaur aprobetxatu behar dugu hemen, behintzat zu eta gidatzaren arteko arrimatze bat gertada di. Vale. Beira, nik eskauko, beira. Gauza bat. Unai zer modu zaude, ondo? Ni bai. Unai, gauza bat ingo dut, zuketanik. Beira. Nahi pereza hundila emateitoen karnetateatzen hastia, hori ez, teorikoa eta hori da. Bada aukerai, una oparitzeko, hola firma bat indatzeta, eta aprobatu ez zuiteko. Nita egiten nik ez. Egin duzu sekula horrelakorik unai? Inork ez gaituk uste. Norbaiti mai azpitik karneta... Ez da posible. Hoi bere garaien Kuenka jute zian famosoko jetea, Egon zan. Kontuz, Baina Kuenkako baina... Bai, ez da? Zu Kuenkan ez aritzen zara, non? Ni Igorren. Igorren. Urti gatze zeinek. Autoeskolako irakaslea, baina teorikoa edo praktikoa da zure? Biak. Euskaldunak oroar nola gidatzen du? Ondo. Bai? Bai, beste herrialde batzuta joan da eta ondo. Adibidez herrialdea aipatuko zenukeola. Hauek ez dute... Italia. Zentzuten da, bai. Italian egon nintzen iez, uden da... Arritutu gelatu nintzen. Ondo? Herri barruen semaforoetan emoten dau Formula 1ko salida. Baina, gero autopistetik eta dozenean, autobidetik dozenean, nahiko lasai doa. Orokorrean, Euskalduna diotzu hemen aritzen zale dago, noiz ateratzen du karneta, osea, zuen abuztua, esate baterako, noiz izaten da? A ber, oin pandemitikona abuztua egunero da. Bai. Ez que kolapsapte da dana. Administrazioa gu dana. Denak. Osea, abuztuan ere lana izaten duzue, topera, urtarrilean bezala. Bai. Oin abuztuan ude partean. Normalean lehenago izaten zen institutoko gazteak. Seletibidea egin da gero, danak autoeskola joate ziren. Oin ez, oin bakotxak 18 urte iten dauzenean, teoriko batetan da, oin ja urte bideuz praktiko bateateko, eta beraz, urte osoan datoz. Bai, oin kolapsate gauz eta kristolango kolatuz. Zemat urte da mazkizu lanbide hontan? Ja, jo nintzen ikuna. Orduan karnetik ezen dekan, Ez, nire gurasoak. Etxeko negozioa da. Bai. Bueno, oin ja saldute da beste enpresa. Nola izena du? Oin Urkoiz, lehen arratia autoeskola zen. Bale. Eta ni umetatik egon az autoeskola. Etxetik da torkizu. Eta, egin beste denbora egon da, ez, lanbide hontan, guri gustatzen zaizkigu hemen asko anekdotak. Baina, pila bat. Mesedez, hola, jebiena, gertatu zaizuna? Etxako guztako, baina, bueno. Zeba? Kontatu. Guri gustatu guri bai. Pasatik zaionaren etxako guztako. Zorrotzan Bilbon, badau rekorrido tipiko bat, zorroz goitira igon behar eta eskerra dimozu eta badau trenbide bat. Eta orduen zate gotzue, eskerreta, eta sartu ginen, kaietik gora barik, trenbide... Esaten bere izena, bero bakin dozta. Berak, ikusten ari bada esango dugu, naiz. Trenbidetik. Bai, parau egin duen, bai. Eta, zein zenuen hor? Parau, eta gero atzean zauten. Baina hori, azterketan edo? Ez, azterketan gelitu itozu. Inoiz? Ez que nik nahi bildurra mateit kotxe hartu eta ez dakiten nian frena huertetan, emana saliendo de vida, Ez. Jodoizu noiz bai? Ez. Autoeskola, ez? Ez, autoeskola normalean beste batez jotutzu, atzetik, estopetan eta semaforoetan. Zezuk ere, kopilotoren tokian badara batzazu, pedalak eta. Eta emoten dau, irakaslea ez dauela atento, bai, irakaslea beti dau. Beti da atento. Adibidez niri, azterketa egiterakoan, zenik atera nuen karneta Joserekin. Mezketako Jose, magia. Eta, zerbait esan nahi zidanean, aztertzailea atzean dator. Ezin dit ezer esan. Baina zerbait esan nahi zidanean, bere azeleradoreari ematen zion goraka, tak,
tak. Eta orduan, nire azeleradorean sentitzen nuen vibrazio hori, tia, hoxe. Ulako trukoak, nahi... Bai, ez da erreza, aztertzaileak beraiepe ezetan oskura. Eta orden bakie... Berak aztertzailea iaztero zauz eurekaz. Aldatuten da hori ez azterik azte, baina bakie nok. Ja, laguntzen ditun. Eta nok ez. Beste gauza bat, adibidez, beldurrak daude baita, ez? Gidatzeak orduan, beldurriek kendu daitezke? Bai. Nola? Nola? Hau, eginen esakortein zen, badau terapia bat, gidatzeari buruzko beldurra kentzeko. Bai, Bai, badau. Eta, ez da izan gitzen dan fobia hori. Baina emon dire kurtsuak eta... Baina ez da zuen kontua esan dut, ez? Gira fobiari aurre egiteko autoeskola ez, bilatu behar da beste espezialista, psikologo bat. Badauz autoeskolatan irakasle batzuk formatzen gara leku batzutarantza eta beste batzuk beste batzuk. Bale. Ni adibidez, euskarako irakasleanaz, karneta euskaraz ateatzeko irakasle. Hola, segira. Eta adibidez, esate baterako, nola esaten da euskaraz, cambio de rasante de reducida visibilidad? Ikuspen gutxiko maldagein aldea. Oso ona! Beira, Unai, zure autoeskola urrutik gehatzen zait, baina nik hemen eskaera bat ingoet, kamara mesedez. Bai. Azpeitiz, Estoa, Zumaia, Zarautzeko autoeskolako norbaitek ikuste bagaitu, mesedez, jarri kontaktuan nerekin, nere Instagramen, @mirennoga, eta erregalatzeien karneta. Suerte pixka bat daukagu. Zezuk, aprobatze tasa eta bataz beste ona daukazu irakasle bezala? Bai, normalidade baten gauz. Hau da, zuri betik bazauz trafikok atenzio egiteotzu. Unai, mila esker eta behon deizula. Bakizue, Unai daola, non zan? Igorren urko. Igorre autoeskolan, mila esker. Unai Zuloaga, eskerrik asko. Aio, ai, beste goz miratu bat, gaur bat eta gaur baina, kontuz, bai, gozen. A berre? Gaur, kontuz, Asteko azken saioa. Azken gora bihotzak, aste honetan. Eta gaur gainera... Mira. Zer dakau hemen? Nola... Hombre, pixkat. Orain datorren laguna, nola aritzen den mikrofono aurrean postura hontan kantari, solaria denez. Esken oso goian gertzait, baina, bueno. Nik ondo ezagutzet, demora asko pasat berekin, eta hausen, bueno, igual bertso bat botakoet, zer dute zaizu? Bota. Bueno, hasi gonaiz. Vale. Eta gero, bai. Erdi bana? Aurrena lehen da bizi egin behar da, ondo badaukazu ere, ez horrela ez, beti mugitu eta... Hemen, hori hasi. Nahi behak esateit oso gaizki kantatzei dutela, baina, bueno, a ber esaten bueno. Bertxotan hasi eta bertxotan bukatu. Horaini? Hasi zara behintzat eta ezin daukatu. Nik gaur datorren gonbidatua egiten dut ezautu. Topen hau. Zarautzen gaur lautxakurreta gubikatu. Sebastian itzazo, torri mesedez. Torri mesedez eta jantzatu hemen fundamentu gisa. Bersotan ez zaitu jarriko, baina fundamentu egiten bai. Sebastian bat bada gora bihotzak saioan. Ongi etorri. Zer moduz aspaldiko? Ondo. Zer motzin dut bertzotan? Xuri gautera. Ze? Batxen haue, baina. Sebastianekin lehenago ere pasa izan baitzaigu aurretik prestatutako bersoa bota eta honek harrapatzen du. Zaten du, poteko aurreztu aldio. Gaurkoa, hasiera bai pixkat bideratuta geneukan, baina ez da prestatua izan, Ez, baina bukaera potean sartzeko moko bai. Zeba? Teitxi. Gaizkin dugu. Bueno, ez da... Bueno, zeba zaude? Ondo. Ondo altzaude? Ondo. Falta motatzen jazo? Egit jasan. Egit jasan da ez. Ze gezurra da hori. Ez, badakielako gero berriz ere. Lehenago, bastante tamaino unien, astean behin urtu pare bat. Baina azkenen bi asteotan €1 etxeko zugalde aino sartzen zate. Getxo ezela. Nik zu falta motatzen zaitut. No. Ta hor barruan daudenak ez dakit, baina guazen barrura eta bueno.
Sebastián, hemendik pasako zehaztu gaur. Bai. Gaur paseu hain behar dugu. Hau ze kolorezan berria zanean. Desfilia. Argazkia lehenengo. Bale. Argazkia. Jak, Sebastián egin. Listazo mitiko. Eta orain ja potean Eta sartuko guai, gara, denok sartuko gara potean. Ondo. Sebastián Sano, batzuk egiteko. Esan digu, bersotan ez, bersotan ez. Bersotan ez, baina desfila bai. Sebastián. Desfilea bai. Venga, baletako, Sebastián, listazo! Gau. Bentxe Jokin, Sebastián, etorri Oiana. Nago Murianik. Baita gu ere, zure bai. Bakit, nire onduan naizen ulaxeri, baina Julenen onduan eta Oiana eta Jokinen onduan negozia. Bueno, ez dakit, aurtengo uda, ze udan gaude. Aurtengo uda, bersolari izan da, nola datorkizun agendari dagokionez, eta zezuek udagaraia lan ganak egiten duzu, Di joan. Udara gutzo lehentxo azizan. Lehenengo aldapa ondiena pasata bintzat. Bai. Hemendik aurrera aldapa bera? Ez, baina bizkat laua. Turreko etapa bezala. Tarteka aldapa, tarteka lauak eta geho. Eta gaur bezala irabazi aldiro? Bueno, bai, gu ez bestatek irabazi, baina bai. Ba, jonen garaipena eta non garaipena dek. Zezuek prestatzen duzu, entrenatzen duzue, uda datorrela eta saio pilo dauzkazuela eta aritzen zarete etxean normalean baino ere gehiago, edo? Udaran? Bai. Ez da bat, Neguan ez da udaran gutxiago. Ez que udaran bestela akabo, udaran gastatu izan daik beste aldea. Ba, igual inoiz gauen etxea jun, eta iruro bat egun bersutan jarrian pasata gero, deskonetatzare kosta. Ametxak askotan, nahi gabe, neurtut errimatu. Izan duzu behin ere gogoan esnatutakoan ametxetan botatako bertxorik? Bai, inoiz bai. Eta apunta duzu, inoiz? Ez, baina gogoan eduki bai. Eta ona dira? Ze igual ametxetan hobea zara. Bueno, ametxetan ona izatea ez da zaila. Zaila errealea ona izatea. Ez que bertzelaia da, daneako da. Ez du harrapatuko, inon ez du harrapatuko, Sebastián. Bide batez, zuri ere galetuko izut. Zer mauz, Sebastián egin zer mauz. Egitea esan berda, Esan lasai, Esan lasai. Bea ez da kortatzen, gaur eterdi eta esatei. Zarra hua ematezu. Zarik, bile bete diaz diala ikusi. Zarra hua ematezu. Baina bestela ondo? Ondo, oso ondo. Nik, Sebastián, benetan asko matxedet, izugarrizko horia izan da berekin lan haitia, eta matxagarria da. Batzutan, baina, matxagarria. Ei, Sebastián! Gezorretan bagin. Bai. Alkarra egontatzen dugu. Bai. Astean 2 ordu, ez asko. Eta okerra hundirik ezea meintzat, uste dugu, irailetik aurrera ere jarraituko duzuela elkar pixkat. Bueno, ez dakit noiztik aurrera, urtarriketik aurrera igual. Oindik ez dakigu noiztik aurrera. Noiz bai, berriz ere elkarra aguantatzen jarraituko duzuela, alegia. Bueno, lehemen gehiago espalima da, astean kopuru hori aguantako jat. Tama, gorra naiteu, baina nere urtetan, mezu bat jaso nun, bai, zoriontzen bere bertzo poli batek. Bai, hoxe. Gogoan izango duzu, miren berso hura, nola zioen? Ez dut esango, porque gure arteko intimidadia da. Baina bai, pixkat petardan itzalare esate zian. Bestela jasura izango nege. Aizu, zuk saio ugari izan bale maituzu dira, aldapa gogora iman emozu, eta mendik aurrera ere gogora eta bere ibiliko bale mazarete. Bersolaritza bera, aurtengo udanara, ze sasoi puntutan heldu da? Oso sasoi puntunean. Garbizio netza bintzat, momentu honetan haine bertsolari on, zeuro asko ezoan bertsolari izan historian egongo. Bai. Bertsolari, nio izan da bertsolari on gehiena da. Ostras, hori asko ezakia da, Batzutik gazteak gurrean datoz, eta gu hortxoetan nahi trabaiten oindik, baina, bueno, neste hasi berko pentsatzen, Laister hasiko zara pentsatzen. Pentsatzen. Osa, horrendik, erretiro hartzearen pensamendu hori, ez zaizu gerturatu ere egin. Bueno, inoiz egin, pentsatu, jendea peinola, zer ez. Neure europuratzeko bagarrik. Egon igual honek pentsara zigo izu pixka galdera honek, abertze galdera daukon hemen kanpotik. Lehenengo galdera sorpresa, Sebastián entzat. Aurrea? Gabon, Sebastián, hemendik, Iruñatik, badakizu plazaz plaza ibiltzea zer dan, eta gaur hemendik galdera. Urte asko dara matzazu plazan, guiritzi ginenerako hor zeunden,
gugaz kantuan jarraitzen duzu. Zure ustez, zeintzuk dira azkenengo urteetan bertsolaritzan gehien aldaturen gauzak edo nun igartzen duzuzuk plaza berritu, gaztetu eta aldatu egin dela? Mosu handi bet. Habe gure honintza, hori askotan etortzen zaigu gure bisitak. Bai. Plaza asko aldatu da. Hasi formatutik bertatik. Garai baten ez dizien bertso saio gehienak festatan, ia egun osokoak, goizean jun, meza ondoan kantatu, bazka ondoan kantatu, arratzalean kantatu, eta iluntzen txatortzea asture, bai, askotan. Eta orain jaietan behintzak gehienak jaialdi formatokoa dira, eta egituraz asko aldatu da. Lehen bi bertsoa izatezian togion askotan 4, 6, 3koak bai, hortik aldatu da, bertsoaiek asko gaztetu dira, bertsoaiek asko gaztetu da, emakumean parte hartzea berez euka ezina da, eta publikoan ere nabaritzen da hori, publikoan betikoak hor daude, baina baita ere publiko gaztea dago, eta publiko gazte horren barruan, emakumean movimentu indartsua da, bai bertsola izan da, bai entzule bezala. Aizu, Sebastian, da, beste gauza bat. Plazan asko aldau da, belaunaldiak hemen gustatzen zaigula asko aldau dira, eta nire galdera. Bertsoa faita bazkaietan menua aldau alda? Leku askotan bai, eta beste leku batzutan, ondela 10 urteko menu berdina ere bai. Segun zoitura, segun zer leku da. Zein da menu bat beti errepikatzeana? Bueno, azken bola hontan desente gutxitu da, eta arkumea bintzen, lehen arkumea, jende, joarra jaundia bazan, errezen hau izan, prepatzeko tarantzako, venga arkumea. Nik parentzen udara, gila hartalde bajandakoak. Eta hori ere, pixka, ja, ez? Menu esua betzen hasi da. Digestioak eta eskerrak. Eta baita ere, lehen hau askotan izatezen bertso bazkaria, bertso afaria, jaian azkeneko egunen ere bai. Oin, ez da danak eztia bukaren izaten da orduan, jendeare fresko etortzen da. Ezala, azkeneko egunean jende asko, egu hau ziro txorri dela. Zuek, galdera igualdakazue, Jokin, oiena? Esan duzu, pixkat berritu dela, baina kantatzeko gaiake berritzaldia, bertsolaritzan, beti ja badakazu repertorio bat errepikatzen eta hor seguro zaudetena. Bueno, ez lorito daitzen? Ez que, claro, repertorioa bakoitze beraz eguak eta momentukoa dek, ez da beti berdina. Eta gaia bertsolaritzak orain arte iraun badu eta indarra bali maukadek, bizitzarekin batea eukitzen jakin duelako. Orduan, garai bateko gaiak aurrezete balio. Garai bateko apaiza eta hijitoa eta lapurra eta guarazteak ez dite balio. Gaur, eguneko gaiak entratzen zaio. Eguneko egina. Eta egunerokotasunean, zuk aldaketaik estilismoan ikusten dezu. Gaur Jokin dakau hemen da aditua estilismoan, eta aldaketaik ikusi aldezu. Bai. Hogeitu, aurra kantokatu zitzaiten finalean horta zitzaitea ez, ikuste haber finaletan nola jundan aldatzen da, hor notatzen da ere belaunaldi berriak sartu diala, baina polita da ikustea, ze bertsolari bakoitzak bere estiloa dauka eta euskal gizartean islada bat bada, ez? Sebastian oso elegantia da. Bai. Pertsa, ona. Ez da broma? Hola da, Sebastianek, gazteagoa dirudi, gaur, 85ko finalea baino. Benetan baiet, gaztetzen naizea, Sebastian, da hori baldakizu zebatan, nerekin eote zealako. Bai, Claro, nik ez du izan hartu. Aizuta, bersolaritzako formatu guztien artean, txapelketak, plazak, jaialdiak, berso, bazkari, afari, gozariak, zuri zein guza ez daizu gehien? Bueno, nahi, jaialdiak, hor nunbait, txapelketa ez teki nahi gogoko inoiz izan. Nahiz da juna izenetan ondo eta zaidan, baina ez nahi izan oso zalea. Eta netzako alare, festagero maingurukoa nahi honik, mainguruko bersota. Zari, aukera gehiago ematen dik. Jaialdi baten, dauzko gai bat jarri eta 3 berso kantazetu gehienean, o post. Asko luzatzen maiz. En cambio, libreko saio baten, aukera gehiago daukak, eta euretik gehiago ematen duk. Lan gehiago inberdik, gaia bilatu berdek, bersoak ere bai, laguna antzonen berdiok, gehiago behartzez, baina baita egindakoakin konformeak gatzo garezkoa ziok. Lana handiagoa da, baina gero jasotzen den satisfazio hori ere bai. Aizu, hemen galdera asko iten nahi geha. Baina eske beste galdera badakau. Beste galdera sorpresa bat. A ber, bigarren galdera hori. Atxaldeon. Hala. 65 urte. 40 urte bai. Plazaz plaza. Herri asko, toki asko, jende asko. Zehoze faltan botatzen dezu gaindik. Hau, zein da?
Sorpresa? Ez dut ezautu ondo. Hori ere, gaia da, gaia jarri dizu, Bai, zerbait falta motatzen aldotan, bai, eta, bueno, pasatako denbora, pasatako denbora motatzen du faltan, denbora, seguro asko, etxekoai eta ingurukoai eskaini estiotan denbora bat. Ez da posible izaten plazan ibiltzea eta etxean egotea. Horrek oso zaila da, eta guk ez dugu, gure belanualdeek ez du jakin inoiz ez ezaten, eta hoxe botatzen du faltan. Hori gaur egun aldatu da, adibidez? Bueno, batzuk aldatu dute, beste batzuk ez. Gehienak aldatu dute. Eta orain ere askotan hoxe botatzen du faltan. Bai, gaur bazoaz, bai, bueno, nire bu izaten dute, gaur etxenak ibiliko izan etxeko binai, baino, haindutako, eta segi. Alare, oraindik baldin bazabiltza, horrek esan nahi du, seinale, gustora zabiltzala, estela? Bai, nik beti esan diat, ondo ez teat ingo, baino etetan ondo noiz eteat ondik ebasotan. Aizu eta udaran, demora gehiago pasatzezue lanean, bertxotan, eta familiakin denbora pasatzeko denbora gutxi, eta ondartza juteko denbora gutxaldezu? Oso gutxi. Oso gutxi. Ondartza gustatzen zait, baina ez ordu puntatan ez. Eni ondartza juten naizenetan, goizean garaiz, edo atzaldean behan du. Ez que moreno ikusten zaitut. Da ze uste, neuskile ondartza mare jotzela? Ez que daneako dara. Claro. Ondartzara bai, baina ez horrela. Ez. Kapaxo hartuta egun guztirako, ez? Buelta batzuk beste eman, burzioa hartu eta martxa. Earki, Sebastián. Guapo ikusten zaitut, bai hoxe. Por cierto, lentilla berri egin. Ez dakit. Orain, bersotan beste formatu batean ere bai zabiltza, aipatu dugu herri txiki. Herri txiki inpernuan hasi zinenetik jendeak kalean eta aipamen gehiago egiten dizu edo lehen bezala? Bueno, batzuk herri txiki egite zautzaue. Gehienak galare bersotatik, baina, bueno, herri txikiatik batzuk bai. Balio izan dizu beste belaunaldi batzuekin eta konektatzeko behar da. Bai, eta baite beste lankide berri batzuekin konektatzeko ere bai. Zerbait. Tirabazen da zerbait. Bueno, leheno ondartzaz eginan, ondartzaz gora herri txikiatik gero itzengo dugu, Baina, zein dakau ondartzan... Buelta batzuk eman buruai. Ondartza inguruan... Larrabasterrak ondartza dauka? Sopelara guaz, sopelar! Ander elordui, mesedez, kaso iguzu, porque hemen jendia ez da bilondo. Ander! Ander, zukia zu kaso. Ander. Hor dago. Ander eta Karmele. Kaixo. Ba, hemen gara gure kuadrilla, etorri kuadrilla! Haupa sopela! Hemen gure hirukotea, ikusten duzu giroa animatuta jarraitzen duela, orain, lastere, nomaken kontzertua, guk lehenengo harri jasotzea ingo dugu. Hori da. Lehiakideak hemeneko guz, kostau joako pixkat bilatzie, baina, bueno, animau da, kriston iruko die eta saiatuko die dana emoten. Hori da. Bueno, zuek, jaiek ondo hasi doguz? Bai, gustora, lasai bainokoan, baina ondo, gustora. Eta harriak 40 kilo pisatzen duzela jakinda, beldurre moten dugu? Nahikotxo. Baina ikusi dutzu eta kapasa zara. Hombre, ez dago emakumezkoren ez? Bizi-bizatzeko aukerari, digo, bueno, aterako gara gutxienez bi sopelako binezka. Bale erakustera goaz. Nik txiribito badekot. Eta astiro, jungo ga. Musu horiekin behintzat indarra hartu du. Aurreko taldeak badakizue berdinketa amorotokin 30. Aki, hemen, Hori da, berdinketa okin dugu lehen. Eta bain ikusiko dugu, irukote politz honegaz. Hapa rasterra! 3, 2... Otomar ez da liago. Hau, Andrea! Dana, Hau, Andrea, gogo! Venga! Iberroi kilo dia. Hori, Andrea! Goraino, azkatu gehiago dugi, Kontuz, minarko gara, favorez, Ui, hori da! Gora! Kontuz gona! Venga, lazai, Karmele, gona! Aurrez jakin izan balu igual. Gora, Gora, bota! Iru! Galtza batzuk, Aizu, iru jarraian. Iru altxaldi jarraian. Venga, xapa, hartu eta... Berdin du. Gora! Karmele bitire laguntzeko.
lasai. Melarra bazterreko neskantoak. Beitu zelo... Venga, ahora, os. Ambiente Bueno, kontuz. Lasai, Bosgarrena. Eta hirugarren amile. Venga, honekin, sei, bai. Venga, bai, balio. Amabi bai. Eterri. Amabi bai. Eta, oso ondo, bota. Zazpigarrena. Urduri jartzen dira. Zortzigarrena. Lasai. Bedera pierna bakoitza hiru altzaldi dezabil, Horrelakoetan jabetzen gara, aurreko taldeak meritu izan duen 30 aldiz, argia gora. Minutu eta 30. Vale, perfecto, oso ondo. Venga, Amar, oso ondo, ya bi... Beste bat? Bizik raitu hor. Venga, garran bile. Bihar ikusiko zu, Ja, zabe harria, pikitzen guatxo. Amago segundu. Aitzaki harra. Gero aitzakia hori, Guztiatzo! Oso ondo, venga. Aizu, oso ondo eda eskauen. Venga, beste bat. Bueno, leheno, hiru jarraian. Amairu? Bandre! Nik amairu esan dut. Ai, Oso ondo. Gora eta gora beti harrian. Bona, irukatu, bildu. Ander, Carmele. Nik uste dana bomba biela eta zoriontzeko lana dala. Hemen familia hartan ikusten dozu ese polito. Zeran ikusi dugu, mamatxo. Zeran egon dama. Bueno, ikusten dozu hemen giro politean amaitzen dugu lan gaurko erronka. Datorren astean ere, Markina, Barakaldon, Irurtzunen... Santurtzi, bueno, nendik herri asko, jai asko geratzen dazkuz. Eta beti herrikirolak aurrera. Hori da. Aize, aztele bate! Eta kontuz gonekin, Eta kontuz egin lankide batzuk, antza, ustez behintzat, bertara joateko dira. Bai, agur. Parrandara, jo. Bueno, Sebastian ikusi entzun nahi duenak, okasioa non eta noiz izango du, Sebastian. Alia, azte buruntan badaukezu zu saiorik edo? Ikusi nahi duenak edo entzun nahi duenak? Ikusi eta oraindik ere, bai, ez? Entzutearekin batera, ikusi ere, Sebastian? Bai. Bueno, Santillo buelta hartan desente zure, aieko Santillon, Estigarragan, Azpeiti, Mendaron... Zuk ere baduzkazu urtero kalerik utxik egin gabe beti mantendu nahi izate dituzun saioak? Baite, urte, 30 urtetik gora mantentzen denak bai. Plaza bat aukeratu beharko bat zenu? Hori zindain. Eta plazan bat falta zaizu, aurrekoan gozategik esan zuen, getari falta zitzaiela, baten batola, hemen sekula egon gabea. Iritxeroekoa. Bakar mate hongo da, hori segura, Euskal Herria handia da. Euskal Herria Euskaldun ez daina handia, baina bakar mate hongo da. Asko ez, bakar mate hongo da. Plazaren matek inoiz Sebastian falta motako balu, badakizu, deitu ze. Horrendik ere kantatzen du, Eskerrik asko gurekin euteatikan, benetan, eta bakit, naiz da ez esan, falta motatzen asko. Bueno, barkatu, baina hementxeak, gauza garrantzitsu bat esan behar dizte. Sos, kantak arriskuan, oantxo bertan datozte, denboraldi berria, eta mesedez ikusi, ze izugarri politia da. Eta gaur, hasiko dira, biderraiko abestiekin errekuperatzen. Beraz, eskerrik asko denoi eta bakizue, bihar ere, eguzkia bihar, eta astelehenean eta larunbatean eta igandean eta eguzkietan, eguzkia aterako da! Zabaltza!